Epala uno ongi etorri Laster Txapelen kanalera, ongi etorri Buenos Fans honetara MBarekin aurreko bideko anailan zegoen den ikusi alizateko.
bizi uste dut beste lantatzen. Beraz, pazientziarekin guztia, bueno, guazitzen gertatu zitzaidanekin, kongo desblokeatu ahal izateko. Eta bat, bueno, lagun hau izan da dena, espero gustoko izan zaizule, eta horrengoan gehiago.